CopyScape interneteko zerbitzua da, alegia, ez da programa bat erabiltzaileak internetetik jaisten duena edo ba, denda batean erosten duena ordenagailuan sartzeko, baizik eta esan bezala, ba, internetetik korritzen dugun programa hain zuzen bilaketak egiteko eta ikusteko ja zenbat plagio dauden hortik, ez da, hau da, gure lanak kopiatuta ote dauden. Horretarako erabiltzen da CopyScape doaneko zerbitzua. CopyScape-ek badu URL garrantzitsu bat, gure favoritoetan jarri behar duguna, irakasleentzat eta ikasleentzat oso aproposa da, esan bezala, eta CopyScape 2004 urtetik ari da internet eskaneatzen plagioen bila. Gogora dezagun, batzutan plagioak izango direla, beste batzutan kopia normalak beraz gauza guztietarako balio dezake. Bi zerbitzu gehiago ditu CopyScape Premium alde batetik eta zerbitzu hori ordaintzeko zerbitzua da, eta CopyCentury. CopyCentury beste zerbitzu bat $5, iaia $5 balio duena hilero. CopyCentric aukera ematen digu egunero jakiteko gure lanak kopiatu dituzten edo kopiatzen dituzten ala ez, aukera hori ematen digu, eta premium izeneko zerbitzuan hain zuzen ba, aukera politak ditu hainbat gauza egin alizateko, esate baterako ba, multzoka bidaltzeko testuak eta arakatzeko jakiteko ja plagioak ote dauden. Alemaniako irakasle batzuek egindako test edo ikerkuntza baten bidez ikusi dugu ba, CopyScape Premium punta-puntako zerbitzua dela eta zehazki test horietan agertu zen programa onena bezala. Programa ba, benetan garrantzitsua eta eraginkorra. Baina esan bezala, produktu horiek albo batera utzita, CopyScape-ek eskaintzen duena da ba, bilaketa doanekoa. Ez da, hau da, web orrialde batean ikusi nahi badu ba, web orrialde horretan dauden edukiak kopiaturik ote dauden, ba, horretarako copyscape.com horretan sartzen gara. Jakin nahi baldin badugu ondo zertan den eta bar, eta lehenengo nik esango nuke edo aholkatuko nuke ba, bideo hau ikusteko, copyscape.com/about.php horretan dago, komeniko litzaiguke bideo hau ikustea erabiltzen hasi aurrez. Ikus dezagun nola erabiltzen den, horretarako hemen barruan URL bat sartu behar da, laukizu zen honetan, eta gero go izeneko horretan, hau da, demagun, aproba egingo dugu, paste edo erantsi egingo dugu web orrialde bat, izan daiteke zer gaitezen orrialde batean, zer baterako honetan, jakin da badugu, ba, kopiarik ote dagoen, kopi, URL-a kopiatzen dugu, hemen goian agertzen den URL-a, bagoaz CopyScape horretara, lauki zuzenean erantsi edo itxatxi egiten dugu URL-a, esaten diogu go, eta automatikoki harakatuko du ba, testu hori, web orrialde hori, jakiteko ia beste batek argitaratu ote duen, eta bar, hemen agertzen da emaitza, kasu honetan ez dago emaitz ez dago bat ere, beraz biztan da problemarik ez dela egon, CopyScape-ek esaten digu, ba, ez duela topatu plagiorik edo kopiarik kasu honetan biak. Hola, horren sinplea da, CopyScape, irakasleentzat eta ikasleentzat ezinbesteko tresna aitzu zen, ba, plagiatu dituzten gauzak ikusi ahal izateko edo kopia hutsak direnak.